Gernikako adierazpena. Independentziaren, sozialismoaren eta feminismoaren alde. Gernikako azokan bildu gara gaur ezkera bertzaleko belaunaldi ezberdinetako militanteak. Faxistek Gernika bombardatu eta 81 urtera. 1977ko Espainiar konstituzioa euskal herritarrei inposatu eta 40 urtera. Duela 40 urte esan genuen Espainiar konstituzioak ez zuela ez benetako demokraziarik, ez benetako justiziarik, ez benetako bakerik ekarriko Euskal Herrira. Esan genuen benetako demokrazia, benetako justizia eta benetako bakea ahalbidetzeko frankismoarekin eta bere oinordekotzarekiko haustura demokratikoa ezinbestekoa zela. Esan genuen, trantsizio demokratikoa deituriko hori transakzio bat baino ez zela. Guztia, lotuta eta ondo lotuta uztea helburu zuena. Frankok hautatu zuen Juan Carlos Borboikoa bere oinordeko. 1936ko altxamendu fasista eta frankismoaren krimen guztiak zigorgabe gelditu ziren. Eta estatu aparatuek ez zuten demokratizazio biderik egin. Ez armadak, ez poliziak, ez botere judizialak, ez elite ekonomikoek, ez eta komunikabide handiek ere. Orduan esan genuen, Espainiar konstituzioak frankismoak ezarritako bi oinarriak bere egiten zituela. Espainiaren batasuna eta kapitalismoa. Esan genuen, herrien kartzela izango zela. Esan genuen, elite ekonomikoen eta oligarkiaren interesak lehenesten zituela, herri eta langile klaseen kaltetan. Eta esan genuen, autodeterminazio eskubidea aitortzea zela, bi korapilo horiek askatzeko giltza. Gehiago ere esan genuen. Esan genuen, sare konstituzional horren baitako autonomia estatutuen garapena hipotekatuta egongo zela. Zaintzapeko askatasun moduko bat izango zirela. Haien eskutik etzuela herri honek bere askatasun nazionala eta soziala eskuratzerik izango. Alderantziz, esan genuen berau oztopatu egingo zutela, zatiketa administratibo berri bat ezartzen zuten ez gero. Gaur diogu 40 urteotako ibilbideak argi utzi duela konstituzio honen eta 78ko erregimenaren izaera inposatzailea, antidemokratikoa eta bortitza. Gaur diogu denborak arrazoia eman digula. Ezkera bertzaleak duela 40 urte egindako analisi politikoan bete-betean asmatu zuela. Gaur analisi horrek inoiz baino gaurkotasun handiagoa duela. Eta gaur, askoz ere gehiago garela, analisi horrekin bat egiten dugunak. Euskal gizartearen gehiengoa, Kataluniako gizartearen gehiengoa, eta Espainiar estatuko sektore sozial zabalak. Gaur diogu, konstituzio honek demokratikotik deus gutxi duela. Haren eskutik pairatu ditu herri honek gerra zikina, tortura, ilegalizazioak, edabideen itxiera, dispersioa, eskubide zibil eta politikoen murrizketa, haren eskutik privatizazioak, ustelkeria, etxegabetzeak, 135. artikuluaren inposaketa, eskubide sozialen murrizketa etengabea. Kolore bateko zein besteko gobernua izan, elite ekonomikoek agintzen dute, IBEX 35ak, banketxe handiek, frankismoan aberastu, eta agintzen zuten berberek. Eta bortizkeria sistemiko eta sistematiko horren guztiaren aurrean zigorgabetasuna izan da eta oraindik ere da nagusi. Gaur diogu autonomia estatutuen eta autonomismoa beraren agorpena agerikoa dela. 1981ko autokolpeaz
eta laua loapaz geroztik Gernikako estatutuaren eta Nafarroako amejoramenduaren eskuilatzea etengabea izan da. 40 urte beranduago, oraindik ere 10 eskumen transferitzeke daude, eta gure autogobernuaren eta eskubideen zaurgarritasuna inoiz baino handiagoa da. Aldian aldiko Espainiar gobernuaren beharren araberakoa direnez gero, behin-behinekoak eta beti ere itzulgarriak. Gaur diogu, frankismoak egungo sistemaren muinean errotuta jarraitzen duela. Hori bakarrik ez, gaur diogu frankismoaren oinordekotza hori suspertzen ari dela Espainiar eskuinaren neofalangismoaren eskutik, Espainiar ezkerraren aldetiko oposizio irmorik ezean. Gaur diogu, 1978ko erregimenak estaturik gabeko herrien sedukzio demokratikorako balizko saiakera oro baztertu eta birzentralizazioaren eta bortizkeriaren aldeko apustua egin duela egungo estatukuari eusten saiatzeko aukera bakar moduan. Kataluniako urriaren bateko erreferendumeko karga polizialak, 145. artikuluaren aplikazioa eta prozesaren kontra erabilitako xantaia ekonomikoa eta justiziaren instrumentalizazioa lekuko. Gaur diogu, marko juridiko politiko honek dakarkigun Espainiarekiko menpekotasuna euskal jendartearentzat guztiz kaltegarria dela. Marko juridiko politiko hau Euskal Herriko langile eta herri sektoreok sortutako aberastasuna Espainiar elite oligarkikoen, naiz aipatu menpekotasunaz baliatzen diren elite lokalen eskutara bideratzeko tresna dela. Marko juridiko politiko hau oztopo dela euskal herritarrok bizitzaren alor guztietan ditugun nahiak eta beharrak ase ahal izan ditzagun. Geure etorkizuna nahi eran eraiki ahal izan dezagun. Geure buruak gobernatu ahal izan ditzagun. Gaur diogu, duela 40 urte bezala, Euskal Herriak benetako demokrazia, benetako justizia eta benetako askatasuna eta bakea ezagutuko baditu frankismoaren oinordetzarekiko, 1978ko erregimenarekiko, haustura demokratikoa ezinbestekoa dela. Alabaina, gaur diogu, haustura hori ez dela Espainiar estatutik etorriko. Ez dago horretarako baldintzarik. Haustura hori estaturik gabeko nazioen eskutik etorriko da. Bada, gaur, Gernikatik Espainiar estatuaren menpeko nazio senideei zuzentzen gatzaizkie. Bereziki, nazio hauetako langileei eta herri sektoreei. Geure arazoen irtenbideak izendatzaile komun bat du. Burujabetza. Errepublika independente, sozialista eta feminista bana eraiki ahal izateko behar duguna. Izan ere, halako errepublika batek soilik berma baitezake burujabetza bere sakontasun eta irismen osoan. Bada, indarrak batzeko garaia da. Geure herrien arteko elkarlanak soilik lortuko baitu hitz larriz idatzitako justizia, demokrazia, askatasuna, berdintasuna eta bakea. Gaur, Gernikan, Ezker Abertzalearen belaunaldi ezberdinetako militanteak bildu gara. 40 urteotako sasi demokrazia honek jazarriak, kare bizitan lurperatuak, legez kanporatuak, torturatuak, espetxeratuak eta eraileak izan gara. Bada, 40 urte beranduago diogu hemen gaudela, zutik, bizirik eta tinko, gure herriaren askapen prozesua bururaino eramateko prestu. Bukatzeko, eskerrak eman nahi dizkiegu, bihotz, bihotzez, urteotan guztiotan, izan kalean, izan instituzioetan, gurekin borrokan aritu diren milaka eta milaka burkideei, bidean gelditu direnei, Santi, Josu, Jon, Jokin, kartzelan naiz erbestean direnei, haien guztien senideei, inoiz bozka eman digutenei. Ez egin dudarik, irabaziko dugu. Herri honek lortuko ditu bakea eta askatasuna. Herri honek lortuko du estatu independente, sozialista
feminista eta euskaldun bat. Gora Euskal Herria askatuta. Gora Euskal Herria sozialista. Gora Euskal Herria feminista.